Asteburu honetan beken, indarrezko ariketak erresistentzia askukin ustartzeitxun Jairoxeko txapelketak ospatuko di, eta ni neu nire aholkularitza nutrizionaleko zerbitzu jasotzen dabizen beste bezero batzukin batera bertan egongo garenez, kirol modalitate honetarako 10 aholku nutrizional emongo dutzu eta ze jarraixen. Lehenengo aholkua, ingesta energetikoa zure entrenamendu volumenera egokitu. Entrenamendu askoko lehiaketa asteetan gehiago janez eta deskantzu egunetan gutxiago. Bigarren aholkua, karbohidratoak energia iturri gisa lehenetzi. Badakigu esfortzu bortitz eta iraupen luzekoenetan karbohidrato honen eskaerak asko igoten dizela. Hortaz, zure mailaren arabera, 4 eta 7 gramo karbohidrato kontsumitu, gorputz pisu kilo bakoitzeko egunean. Hirugarren aholkua, hidratazioari garrantzia eman. Badakigu gorputz pisu totalaren 2% galtze egunin likido forman, honek 20-30 jaitsi aldabela gure kirol errendimendu. Likido hau ez gain elektrolitoak gehitzi be gomendatzen da. Laugarren aholkua, entrenatu aurreko otordu hori, tamainaren arabera lehenago edo beranduago burutu. Oso jatordu arine bada, ordu bete edo 2 ustean nahiko izango litzateke, eta aldiz astunagoa bada, 3-4 orduko tarte hori. Bosgarren aholkua, entrenatu edo lehiatu aurreko jatordu hori, azken jatordu hori, digeritzen erraza izan behar da. Frutak edo sukuak, karbohidratozko gelak, pasak, datiak edo mermeladak bezalako elikagaiak lehenesti gomendatzen da. Seigarren aholkua, entrenatu edo lehiatu osteko jatordu hori ere garrantzitsua da. Hemen bereziki proteina eta karbohidratoak lehenestea gomendatzen da errekuperazio hori optimizatzeko. Zazpigarren aholkua, ez ahaztu burdina, zinka edo magnesioa bezalako mikronutrienteekin. Ikusi da bereziki entrenamendu gogor edo lehiaketa egunek mikronutriente hauen eskaerak asko handitzen da bezala eta. 8. aholkua, kafeina edo nitratoa bezalako suplementuek oso litekena da laguntzea. Ikusi da nekamen pertzepzio hori jaisten dabela, guztiz nekatu arteko denbora hori lusatuz. 9. aholkua, errekuperazioa optimizatzeko fruta barazki eta polifenolak lehenetzi. Antioxidatzaile indartsuak edizenez, errekuperaketa hau optimizatzen laguntzen dabela ikusi da. Eta 10. eta azken aholkua, lehiaketa egunean ez esperimentatu, dena aurrez probatuta erun. Amaitzeko Jairoxeko pro honek daukien gogortasunetarteko, nutrizio egoki batek energia beheraldi, lesio arrisku edo kalambre muskularrak izateko arrisku hori jaisteaz gain, proba indartsu amaitzen lagundi ezaguke zalantza izpirik gabe.